Egunon guztioi, eskerrik asko berri hori gurekin hemen egotegatik. Beraz, esan dezakegu kontentu gaudela, kasu honetan gipuzkoarrak ogasunaren zerbitzuari ematen dion nota. Arreta zuzena eta txegina 9,27 lortzen du, nota hori lortzen du, langilearen hizketaren ulergarritasuna 8,86 eta elkarrizketen diskrezioa bermatzea 7,77 lortzen du. Beraz, gure ustetan, beti bezala eta dozen zerbitzutan bezala, badago zer hobetu, baino gure ustetan berriro diot kontentu egonaz aparte, ulertzen dugu giza taldearen eraginkortasuna eta langileen balio profesionala garbia adierazten duela lotutako nota hauek. Beraz, harro egoteko moduko zerbitzua eskaintzen ari gara, eta nola ez, zerbitzu guztietan bezalaxe, bikaintasun bidean, gure ustetan urrats berri bat dau.